bertako jenti, zakentzan, bakarre familiarak, eta launak gana joteko. Eta, bueno, nahiko ondo bideatu zakauzi, baina ekartu zin, bos bat lagunero, barrekursuak eta horrek bideatu genuen, harri gorri gustature. Esan bide, eskerrak emon erritxarrai, ekiben jokabideatxik oso ondo juntzanela, bai etxetik urten bir isan benantzako, eta batxe etxetik urten benak jaso benelako. Ez dakia benela dugu hori, zenbat denpulan luzatuko dan, eta, bueno, espero daigun, aldanik eta harinen izatu hori. Udalak jarri dau, areta zerbitzu bat, goxeko zortzi dut, garratzateko irureta, batxe ber, ipini do, telefono zenbaki bat, behatzi dau, zei zortzi du, tamasei, iru tamasei, zenbakire detxurek edo lasai, eta hor baten bat egarazun bat edo bauke, bat berta, bidatuko benitza. Eko partea, dekusi dabe, ormatik eta barrutu tamar metro edo atakala nahiko ezin ditazela. Eta eraz behire, topografo eta erabiz telatutatik eta behire, ia hori egon kortzen dan edo gexau adun, edo honen migaz bizka zain egon, ze behiko puntalak eta limitin da, honen migaz bizka din egon, eta aztertu ia zelan mitzada nako mendiri. Ezan de bertan dela falla bat, da hor falla natzin urbotzan bat egoeteran, da horrek etxetzela saka aurreko, mia, zorun ba, honen migaz zain, ia gauzi ez dan, lana batei, Sí, ¿cuál es la situación ahora mismo y qué previsiones? Debra comentatzen den bai, sartzekotan laguntasunaz de ordo bat zituko dizuna, eh? Osea. Bueno, yo les puso pues mira, está acabo en ese seas y se landan eta egoeri zein dame balope. Bai. Baina bueno, ez da gauen informazio guztia txarra emoteko, sartzen bai miro arreta zerbitzu horretan daude, no señor Richard Berrique. Euran egoeri azaltzen, bai, ixe barriri para jasotea, baina guk zego zer dakauen momenturo eurakin harreman eta papatzarrak, edo telefonoz, edo hori harreman zuzena erbiko du berretxarrakin, eten gabe. Que... Zantzerik izan ez, Juan Zerik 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 izan ez, Juan Zerik